Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz, jainko ahal guztidun errukitsua, zure laguntzaz zerbitza zaitzateke, ongi eta duintasunez zure fededunek. Egizu joan gaitezela, inolako eragozpenik gabe, zuk agindutako ondasunetara. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsis liburutik. Ona zer dioen amen deritzanak, testigu leial eta egiazkoak, jainkoak egindakoen sorburu denak. Ara, atean nago deika, norbaitek nire ahotsa aditu, eta atea irekitzen badit, harenean sartuko naiz eta elkarrekin afalduko dugu. Garailea nirekin eseriraziko dut nire tronuan, ni ere garaile atera, eta nire aitarekin beronen tronuan eseri bezala. Belarrerik duenak entzun beza, espirituak eliz elkarteei esaten diena. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dutartzai ez naiz ezeren beharrean. Jauna dutartzai ez naiz ezeren beharrean. Jauna dutartzai ez naiz ezeren beharrean, larre gurietan ezanarazten nau. Ur bazter lasaira eramaten nau. Jauna dutartzai ez naiz ezeren beharrean. Maia atontzen didazu etxaien begibistan, olioz gantzutzen didazu burua, gainezka dut edontzia. Jauna dutartzai ez naiz ezeren beharrean. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi harta jende talde handiak zihoazen Jesusekin. Honek haiengana bihurturik esan zien, norbaitek nirekin etorri nahi badu, eta bere aita amak eta emaztea, seme alabak eta anai arrebak, eta bere burua bera baino maiteago, bere burua bera baino maiteago ezpan hau, ez daiteke izan nire ikasle. Bere gurutzea hartu eta nire ondoren ez datorrena, ez daiteke izan nire ikasle. Izan ere, zuetako nork, dorrea egin nahi badu, eseri eta ez ditu aurretik gastuen kontuak ateratzen, bukatzeko lain baote duen ikusteko. Bestela, zimenduak hartu ondoren ezin bukatuko balu, hori ikustean barre egingo liokete denek esanez. Honako hau eraikitzen hasiuan eta ezin izan dik bukatu. Edota zein erregek beste baten kontra gerrara joan nahi badu, eseri eta ez du aldez aurretik deliberatzen. Ea 10.000 gizon aski dituen 20.000-rekin kontra datorkionari aurre egiteko. Eta ezetz ikusten badu, artean bestea urruti dela mandatariak bialiko dizkio bakea eskatuz. Era berean, zuetako inor ez daiteke nire ikasle izan, dituen guztiei uko egiten ezpadie. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusek gaurkoan bere deia aipatzen digu, eta bere jarraipena baita ere. Gu kristauok Jesusen jarraitzaile gera. Eta eskatzen digu alde batetik bera lehenengo tokian jar dezagula. Aurreneko begirada batean, edo begirada nik esango nuke azaleko begirada batean, horrek pentsarazi dezake akaso beste guztiak gutxi maita beharko bagenitu bezala, edo gutxiago maitatu beharko bagenitu bezala. Bai familikoak, bai gure lankidek, gurekin bizi direnak,
beste mundu hontako errealitateek eta pertsonak jainkoa lehenengo tokian jartzeko bestek gutxiago maitatu beharko bagenitu bezala, edo gehiegi maitatzea, edo horren bildur izango bagina bezala. Baina, ongi ulertzen balin badugu evangelioa, ohartuko gera jainkoa lehenengo tokian jartzeak eramango gaituela baita beste pertsona guztiak gehiago maitatzera. Bai gure familikoak, bai gure herrikoak, bai gure lankideak gehiago eta modu egiazkoagoan maitatzera. Horregatik, ez dugu pentsatu behar lehenengo tokian jainkoa lehenengo tokian jartzeagatik bestek gutxiago maiteko ditugunik edo mespretsatuko ditugunik. Baizik eta benetan lehenengo tokian jartzen balin badugu jainkoa, ordun ere gero eta gehiago maitatuko dugu lagun urkoa. Nahita nahi ez, horretara eramaten baigaitu jainkoaren benetako maitasunak. Jauna, zure elizak egiten dizun sakrifizio hau izan bedi zuretzat opari garbi, eta guretzat zure errukiaren iturri santu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun betiereko horri. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren heriotza ospatzen baitugu, fede biziz, haren piztuera itortzen, eta itxaroten sendoz, haren aintzazko etorrera itxaroten. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure bizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogiardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza, eskaintzen dizkizu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora. Leon gure ita santu eta gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok,
betiko bizia iritsi dezagun Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguzitun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure bezorregeza, zure aguspeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jauna jarraitu gugan zure salbamenaren egintza hartu dugun sakramentuaz janariturik agindutako ondasunak hartzeko. Zure laguntzaz presta gaitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin. Bedinka zaintzatela jainko guzialduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari.